Elhuyar egutegiak zientzian eta teknologian diharduten emakume erreferente errealak gerturatu nahi dizkio euskal gizarteari, eta modu berezian gaztetxoei. Horretarako, garai, jatorri, adin eta disiplina ugari islatzen dituzten 12 emakume aukeratu ditugu aurtengo ediziorako. 12 emakume horien artean, euskaldunak eta jatorria nazioartean dutenak topatuko ditugu. Euskaldunen artean daude, Amaia Ortiz Barredo, fitopatologoa, Olatz Ortega Vidales, ekotoksikologoa, Mariluz Buenaga Gomez, informatika ingeniaria, eta Lourdes Errasti Erlogorri, historialari eta antropologoa. Azken honek, lan nekaezina egin du Gerra Zibileko eta frankismoko desobiratze lanetan, biktimei eta beraien senideei egia eta duintasuna itzultzeko. Jatorria Europan dutenen artean dauzkagu Merian Guillain Boivin, 19. mendeko emagin eta asmatzailea, eta berriki zendutako Jane Goodall primatologoa. Bere behaketek erakutsi zuten animaliak gai direla, tresnak erabiltzeko eta beraien artean gizarte harreman konplexuak sortzeko. Nazioarteko emakumeen artean topatuko ditugu baita ere, Elizabeth Rice-Koala, Nigeriako kimika ingeniaria, Ruby Payne Scott, fizikari australiarra, Hong Wan, matematikari txinatarra, eta Rebecca Lee Crumpler, Estatu Batuetako medikua. Guk dakigula, bera izan zen herrialde horretan lehen emakume mediku afroamerikarra, eta liburu mediko bat argitaratzen lehena. 12 osatzeko beste 2 emakume. Ola Arafat, Palestinan jaio eta gaur egun Nafarroan bizi den farmazialari eta ekintzailea, eta Yasnaya Aguilar Gil hizkuntzalaria. Bera da, Mixe hizkuntza gutxituaren defendatzaile sutsuetako bat, eta bere esanetan, hizkuntzak ez dira bereziltzen, erail egiten dira. Egutegi honen orrialdeetan, 12 emakume hauen bizitzaren eta ibilbide profesionalaren inguruko xehetasunak topatuko dituzue.